Tradizio bat izan da aspalditik, gu ja ez dugu horren bestean ezagutu, baina gaur egun egiten dena da arraza konkreto baten erakusketa eta hobekuntza genetiko bat hori, eta salmenta bezeo zer egingo da, baina ez da lehenagoko datorren tradizioa feri bat ganadu salmentakoa. Nik uste publiko zabala badagoela bat, ganadu zalea, baserritarra, baserri ingurukoa, danetarikoa, eta gero kaleko jaiare pustuak eta ipintzen dinez hemen gazta eta gauza saltzeko, bizitariko, gaur eskola eta gumeak egiten da buelta bat, eta sektorearen egoeran, ez da, hiru ardatz nagusi izango batetik. Sektorearen aktibo dago jendearen adina oso altua dela. Erreleboak sortzeko arazoa handia direla. Eta gero nekazal politika argi bat ez dela egin. Orduan, hausnartu beharko dago gizarteak eta gizarteko ordezkariak zergaitik sektorean errelebo jota, nekazal eskolak badire, baina gero jende gitxi instalatzen da. Arrazoi, gaur azaltzekoak ez dena, baina arrazoi asko da, baina benetan hausnartu beharko da, zergaitik gure sektorea dagoen egoera honetan, eta holan joan ezkero hiltzera doala. Orduan, beste alde batetik, uste dut hausnarketa sakon egin behar dela, zelako nekazaritza egingo dugun, segun zelako nekazaritzen duen olako dalako elikadura egingo dugu, eta horra apostu garbiat egin behar da, politikan, eta hemen badaukagu ingurua badaukagu lurra, eta dano dekogu argi nekazaritza elikadura dela, nekazaritza iraunkorra elikadura osasuntzua egitea dela, eta ez dugu pausorik ematen. Argi badekogu elikadura osasuna dela, zergaitik ez dugu nekazaritzan inbertitzen osasuna bada eta hemen jaki sanoak sortzeko eta diru publikotik nik uste dut inbertsio latzak egin beharko direla, batetik jende gaztea erakartzeko, jende gazteak nekazaritzan lan duina eta bizitza duin bat eukitzeko, eta jaki sanoak sortzen ditugun einien, nik uste diru publiko gutxiago gastatu beharko dugula farmakoetan eta sortutako arazoak sendatzen. Orduan, nik uste dut hori dela bota beharran mesue politiko eskerretik hasita eskoira. Osasuna hasten dela janaritik, eta janari horretan sortzeko inbertsioa egin behar dela. Eta inbertsio hori egiten dena gero ez da egin beharko osasuna agroekologiko edo iraunkor eta elikadura burujabetzaren marko horretan jarri nahi duena jarri duela, eta hor bide bat badagoela egiten, baina jendea gazta topatzen da gero beste arazo askorekin, nekazaritza herri ruralak oso jende gitxirekin, infraestrukturak, eraldatzeko inbertsioetan eta historia horretan. Badago jendea hori nahi duena, horretik esaten dudana da, hori aztertu behar dela goiti bera, eta nekazaritza, zen nekazaritza egin nahi dugun, eta nekazaritza hori egiteko baliabideak. Sektorea gaztetzeko, eta jende gazteari irakargarri egiteko, hori da pentsatzen duguna.